sortu, ondakin edarret bidua sortu, hau marker, ikustale, zen pautxa, zen batik, haitu gara, ostu. Ia, sensio, tiro kondo kontatu ditu. Bai, bidez zeo, Bizkaia beste zabalgarbio betiko ibakin panola emateuen beste hortan. Bai. Hoi gure aldean dobre idazena, zoze pentsatu berko jo bai. Isto idazena, mendirua, bidez zeo. Ostra, Irazi berra gaula. Bizkaitara baino gutxitez gehiago. Pastiko zikin eta dana betiko izkiu, dana garreko izkiu. Ostra. Guke getxo aldian etxe bat horiek konduza. Proposamen bat egin. Eta zuitan, hirugarrego labea tingo baino. Hoxe, narra, Na, ostra, orduan txebai Bizkaitarra baino gehiago izango binakela. Jo! Bado de Markel, azpiztu naiz, ostra, edarra bota. Ia sensio baino, izbaino eta mentizeta. Birakontxan tingo ginik, hor urzu bat irudunak, eta hau zoaita nago ikusita. Bilartik jo gehiago. Ez, baino, Donosti harratanak izutuko izkiu moten, ez, Donosko binakotxa ez, berriz ez zubita niko ditu. Eta laukatu ditu, egin desango. Izurratzezkoetan, usurbildarrak izurratuko izkio, hango kia eginda kristu egin, rasai. Hor ondozio baina, hor, irun aldean, garrente aldean, kontinore berdi. Beti gainezka zaudek eta hor gantxinuzketa aldean, beste bat, ingo bali txintxaua, baina horre, txintxin. Lasai, ez, hango idu danak izubite, garriko zapuretu, han zaldeko hobenak eta. Han isiliko pasatu dira, kantxizidan lehen esaiatu ginuan, eta han aberak satzeko zeok, eta ostra, atzea bota zego, baina. Igo baina gu, aigatuk eta erruzkari bai jateko nundik atako deu. Gero eta gehiago zikotzen aigatuk eta nundik atako behar da. Bai, eta gertu dugu, numetetik jana bintzakore. Bai, bizkiu problema zakau, zitu garrantzako. Baina bazakit, operazion Mallorca ingo dugu. Mallorcan bezala, han baki, Irlandan hartzizkite, barkun karreatu, eta erratzea Mallorcara. Hemen ekartin ingo dugu. Asensio kultura. Konta, neumil onta nago, Ez gego baki, partidu honda ibiltzera ditu. Ostra, ez duk baki zuen pixietan. Baina gero, beste kuadrillen bate, basabil, kontra, eta hor txorotzu basabiltza, dutxatu iteula eta kantzerra daula eta oikin esateko pixkat eskatzeko motibo, oikeo, txorro oikeo gore ditekio, Problema zego, bai, diruk eta horko gaztio inak eta hango jubilatu inak eta zuetan hon diru, balik izo nahi jozti, esan hon ditu. Bi eta hiru. Olea, haude dirua, haude zoriontasuna, zentzen dirua, haude marka. Mira, espati behar da. A ver, Bakasabak, ez den horik jakotzaia, baina astintzea etorri zaiak. Telebista, baki guria dena, radio gehien txonak eguri eskio, periodiko gehien txonak bai, ordon, ez hitzitestanak, mediotan ez donatorun etze kautira ez txepeloiki, hori xartiatu nahi dira. Gu nahi dira diari basko zuzten kronika jartzea, eta dana hona, eta motorrak bilatximinik gabeko, eta dana gondo. Pulo eta rebiaren. Bai, motel. Gotzea laiz, oain dela zemat urtezian, angula gineakuak eta gotzea laiz, odaren kontukin, Gineako angula, bai, bat daude xamarraua, baina hau bat duzitzen da. Olak kolegi nire, hau kutsaban eta kaixaban deko parekitakoa. Hala, hemen dizkioko emotila. Opa, bentu, zeka txarkoa. Akotxi. Eira. Para, cuánto sensación. Causa niña escribe. Otra gusto que salió que tal José. Em cada rostro igualdade
Grândola Vila